Euskadin, gehien ezagutzen ditugun unibertsitatez gain, UNED daukagu. Eta UNEDen jende asko ikasten du. Lanean ari den jende askok ikasten du. Horregatik, eta jarduera hori, ikasketa horiek importanteak direlako, aukera ezin hobea ematen dietelako lanean ari diren pertsonei unibertsitate ikasketak eskaintzeko, Eusko Jaurlaritzak laguntza bat ematen die ikastetxe horiei guztira 500.000 eurokoak. Eta hain zuzen ere laguntza hori emateko akordio proposamen bat eraman genuen asteartean Gobernu Kontseilura eta onartu egin zen. Bestetik, asteazkenean izan zen Euneiz Unibertsitateko kurtso hasierako ekitaldia. Han izan nintzen, zeremonia presiditzen, eta zeremonia horretan aukera izan nuen, eman nuen hitzaldian, aurten egingo dugun, aurten egiten hasiko garen unibertsitate legearen oinarriak edo printzipioak Euneiz Unibertsitateko komunitatearekin partekatzeko. Eta azkenik, ostiralean, Voxek lehendakariari legebiltzarrean egindako interpelazio bati erantzuten, aukera izan dut unibertsitate ikasketak nola erabakitzen diren eta ikasketa horietan ikasten duten ikasleen kopuruak ere nola erabakitzen diren azaltzeko. Beraz, oso aste betea eta interesgarri izan dut.